atzelaria. Eta azkenean Matador gurutzatu da, kornerra berriro Real Unionentzat. Ruben Duranek aterako du, orain eskubialdetik. Lehenengo Zutoinan urrundu dute Asturiarrek, berriz ere Ruben Duran. Ezkerrez erdiraketa, ez dago jokoz kanpora, inburuka da, gelditu egin duen berriz ere bigarren jokaldian Ladero azaldu da. Etzegoen jokoz kanpo errematea ona, Seguratezainaren erantzuna ere bai. Errematatzen jo bezala saltzen da, gehienetan Ladero. Taldeko bigarren goleatzailea da, 5 golekin. Zentrala. Britek 10 ditu eta berak 5 gol egin ditu, horrek zerbait esan nahi du. Eta aurreko jokaldian hor ikusi dutuna Goiko eta jokaldia egiten. Nik uste dut Brit sartu zaiola jokaldian eta horrek ekarri duela atzelaria bere jokaldi horren ingurura eta urruntzea lortu du, ez? Horre iaia eginda zaukan Goikok jokaldia dena eta berarentzako. Baina laguna ekartzearekin beste atzelari bat ekarri du eta atzelari hori izan da urrundu duena baloia. Goikotxea ondo kontrolatu du baloia. 2 gol sartu ditu aurtengo demoraldian, Juanenek esan bezala, 3. goleatzaien sailkapen horretan Eneko Romo da, 3 golekin, Eneko Romo eta Ruben Duran ere. 3 golekin 2 jokalari hauek, Eneko Romo gaur kanpoan dago. Deialditik kanpo, lesioa gainditu eta gero hortxe dabielako, Iñaki Deskarga ere kanpoan utzi du, honek min hartu duelako entrenamendu batean. Sarasola bera ere kanpoan, Miguel Sola korrela erabakita. Eta esan behar, aste honetan, aste artean adibidez, talde osoarekin entrenatu zuela, denak prest zituela Miguel Solak, bera iritsi denetik lehenengo aldiz. Beraz ez dago arazo handirik zentzu horretan, lesio larrik behintzatez. Eta seinale hona da, jokalari guztiak presti izatea entrenatzailearentzat. Brit erdiratu egin du, atzelariak urrundu, Alamo. Atzera egin du Alamok, pasea barrutik, Castellano area barruan, erdiraketa, atzelariak atera, Alamoren errematea, berriz ere atzelariak urrundu du, Jurik buruz, Brit. Landeirak ezkerrera, hor da Juri, kontrola txarra joan egin zaio, albotik aterako du Kaudalek txaloak, jendea gustora eraso honekin. Irutzea ondo jokatu duela azkenean. Azkeneko jokaldiai falta zaiona pase indartzua izan da, gero Jurik ezkerra izan da, ez da oizkoa eskubia ipintzea, ez horre kontrola egiterakoan. Erne, aukera izan dezake beste aldean Javi Lopezek, areara iritsi da, hor da pase atzera, azkenean Gabarainek urrundu du, zelai erdian berreskuratu du, falta eskua edo. Ruben Duranek ez dio berak, epaileak besoa erabili duela ikusi du. Aurreko jokaldi arriskutsua, Javi López ondo sartu da barruraino, korputzarekin lan handia egiten du, taldeari asko laguntzen dio, baloia atzean dagoenean luz ateratzeko aukera ematen dio berak, beti movimentu honekin, eta gaina korputza handiko mutila denez ondo babesten du, jokaldi hona egin du. Errematea falta izan zaio, baina hor garbi ikusi da, Kaudalek berak ere ez duela jokaldi asko landu behar, arriskoa sortzeko. Matadorrek aterako du falta. Hortxe, Matadorren baloia, Goikotxeak urrundu du buruz, aldaratzea berriz ere Asturiarrentzat, Saavedra. Ezkerrez baloia goian ipini du, baina ez zegoen inor hor. Goikotxea, Ladero katera du Britekin jokatuz, Goikotxea lurrean. Real Unionek baloiarekin jarraituko du, gora Armando Invernon, honek urrundu, Landeirak buruz, Matadorrek gauza bera egin du beste aldean, Jorge, lurrera eta falta. Eta zerbait gehiago? Normalean ez da usartuko itxeko dela, bai, Ruben Derani. Baloia urruntzeagatik. Tontokiri. Falta adierazitako amorruz atzera bota du.
Egia esan, horrek zinda ulertu jokaldia denbora galtze bezala eta, baina... Ez, baina arauak esaten du baloia ez da lorruntzerik eta punto. Bai. Horrez dago, ez denbora galdu eta zezertxo ere baizik eta horrek entzen duena aukera askarra ateratzeko eta ba. Bai, hori da. Motzean atera dute, abantai guztia galduz, hala ere ondo iritsi da ondoko marrara. Abiadura handia erakutsi du hor Lopezek. Gu baino beto esautzen dira, Bai. Gu ez ditu asko esagotzen, nik uste nuen gaizki ateratzen zegoela. Bai, eta lan gero ikusi da, abiadura azkarra dela, iritsi da eta erdiratzea lortu du gainera. Eta albokosake ateratzen du, hola... luze, benetan. Baloi luzea, Goikotxearentzat, zelariak moztu, Castellanok buruz moztu du zelai erdian. Kaudalek atzera. Saavedra. Baloi luzea. Joan egin zaio. Kontrola ona, Bai? Jokalari honekin. Jorge. Kontuz. Tipini du ezkerra hor, baloi hori gesteko. Gasteizen jokatu zen honek eta gustatu zitean, honek ezkerrean jokatu zen orduan da bisitasun asko etzun partido osoa bukatu, baina asko ibili, mina asko egin zuen, jaurtik eta ona dauka. Goikoea, Alamo. Alboko sakea Realunen alde, Armandok ikutu duelako baloia. Javi Alamok Gabaraini utzi dio. Goiko. Gabarainen erdiraketa bertan geratu da eta azkenean Toyosek buruz segurari atezain ere eman dio, honek azkarratera nahi zuen, azkarratera du. Estalera ateratzen nahi zuen. Mintzat bere taldekide bat iritsi zen baloia. Ez zen hori bere asmoa, baina, bueno, estela horiek arriskutsua dira, Hor azkeneko jokaldian ikusi dugu borrokan Real Unioneko jokalariak, baina oso jokalari gutxi area barruan, hor baloi bat gelditu da erdibidean, eta urruti jendea, Hor bat lehia batera joten danean, normalean, gerturatu egin behar du bat ematek bigarrengo baloiaren bila. Bai, eta gainera ez da izan kontraeso azkar bat, baizik eta Alamok atzean utzi Gabarainiek sartutako baloia, beraz, denbora izan du. Eta gainera baloia loratu egin da, oso gora junda, denbora eman du. Gerturatu behar dute jokalariak gehiago. Horrez dakizu nundik aterako den baloia, aldaratzea, eta garrantzitsua da jendearekin iristea. Falta. Ruben Duranek aterako du. Geldikako jokaldi guztietan bera azaltzen da, falta eta korner horietan. Azkar atera du Alamok buruz, Goiko area barruan. Saavedrak urrundu du. Javi Lopez eta Gabarain burrukan hor, azkenean baloia kanpora. Kaudalekoak botata, alboko sakea beraz, Real Unionen alde. Alamo, gorputza ipini, kanpora, alboko sakea beste aldera orain. Espolitak baloia beste aldera atera du. López. Barrutik pasea Javi Lópezentzat. Ondo, Espolitak ezkerrera. Gabarainek urrundu nahi zuen, alare Kaudali geratu zaio baloia, Pebidari, ondo atera dute gero irundarrek, Javi Alamo ezin kontraso antolatu. Pebida bitartean lurrean min hartuta geratu da. Real Unionek aurrera jarraituko du, ez dira konturatu lehenengo bere taldekideak, ero Real Unionek jarraitzea erabaki du, orain du aukera Kaudalek kanpora botatzeko. Eta oraintxe esan diote, azkenean Aitor konturatu da, Aitorrek botatu kanpora, ea zer duen, eta azkena enteratzen epai izan da, Baloia kanpora botata gero, alde batera eta bestera begira gedatu da. Eta hor da, epaia, Julian García, Pebidarekin. Okua eten da une honetan. Zer duen, hortxe zutitzen ari da, zelaia utzi egingo du, momentuz 10ekin geratuko da Kaudal. Goikok
Baloia berriz ere kaudali emango dio